Agurra etxetik prestatuta ekarri dut, baina ez naiz gogoratzen. Hainbat filosofok diote, memoriaren zereginik garrantzitsuena ahaztea izaten dela. Eta horren adibide izan zen Einaut. Baina badira beste bertsolari batzuk, agurra prestatzen ordu dexente pasa dituztenak. Bai, azterketetan daudela esango dute, baina enteratu naiz, ez direla azken bi asteetan euren herrietako gazte asanbladetara joan agurra prestatzeko. Eta euskara okeari omenaldi txiki bat ere egin nahi izan diote. Zulaika, zer moduz? Kantatuko aldeu zure herriai buruz badator udara, baina itzi arde bada. Josune, musu bat, daizter joan gozarete hemendikat, debai baian zehar, bidai luze batean, itxaso. Eibar baino itxusigoa, itxasorik ez balute. Nerea, zeintzuk kantatu dute asteburu honetan? Ba, ai, a ber, anai arreba hauek, urritxukoak, nora dira. Ba, ai, jo, eta iparraldeko neska, nola kate izena? Ba, ez dakit, baina topatuko hauek ez badigute bideoa sartzen, ridikulo de xente egingo dugu. Saioa eta alazte. Gogoa behintzat ez zaie falta. Gema eta Maider, diruditena baino nagusiagoak dira. Ander eta Josune, lepoan hartu eta segi aurrera. Eli eta Einaut, ahari jokoa hasi da. Amaia eta Mikel, hori da hori koordinazioa. Txaber eta Aitor, goitik beherako saio bat egitera datoz. Ainhoa eta Antxon, alkatxof utzi gaitu zuen. Maili eta Manes, esaldi kursien topirua irabaztera datoz. Nik askotan pentsatzen dut ez? Bertsolaria oholtzara igotze hutsak sekulakoa dela. Bi segundotan pentsatu behar du zer esan, ondo esan, errimatu, jenteari gustatu, grazia egin, mila gauza kontrolatu behar ditu. Gainera, ze uste duzu ba? Gaztetxeko publikoa ez dela ditua? Puntuak, potoak, zortziko nagusiak, zortziko txikiak, guztia kontrolatzen dute. Garbi-garbi, gure saltxeroek informazio hori pasatu digute. Esplikoko zontxak Euskal Herriari zein den zortziko handi baten eta zortziko txiki baten arteko desberdintasuna? Baina nire ikurkutu ni idea, ez dakit. Piskat galdera, zaila dau. Oe, ez pista, ez etxezu. Baldak ezu kopla batek zenbat oin eukitzen dituan? Lau. Lau. Ez. Hau etzen sartu nahi genuen bidea. Bestia, mesedez, bestea. Zu baldakizu zer den hankaluze bat? Bai. Eta adibide bat emongo zenduke? Eibarren gaurko egunean oso pozik gabiltza guztiok? Bravo! Etorri gara bertzuak entzutera, ganon asko bertzuak entzutera. Gehiago jakin nahi da benak hankaluze eri buruz, aurreko saioko Eneko Arrateren kopla berrikusi dezake. Baina aste honetan jakin dugu bertsolaritza partxa bat dela. Eta bertsolari batzuek gaiak aurrez esaten dizkietela. Esaten izunik, hori ezinezkoa zela. Guztia, gezurra izten behar zegoela guztia. Ikusentzuneko ikasle batzuek egin dute dokumentala. Bertsolaritza, oholtzapeko sekretuak.
eta horri buruz kantatu zuten Eibarren. Bueno, hau da pixkat Olentzero eta Mari Domingin kontuaren antzera, eh? Idolo handienak kantatzen dute gaia abisauta. Bapatean hasita jozuten kuneta inguruko guztiak geldituz erreta tabertxoak guaziaz lasai egon eta mangapetik atera dezaket txuleta mangapetik atera dezaket txuleta. Baina bertsoaldi honek bazuen magikotik ere. Einaut magoak bazuen mangapetik zerratera. Eta berdin-berdin zitzaion Maider bertsokideak esaten zuena. Berak nahiko lan zuen bere hurrengo trukoa prestatzen. Adi Einauten eskuari. Artxila mortxila! Gaiak zekizkitela, dabiltza marmarrak, plazatik gaztetxeran, nolako izarrak, gaiak jakin talare, haze bertxo txarrak, Maiderta jema zerbait egin zuten bakarrak, Maiderta... Bertxolariak dira berez bertxo saiotako protagonistak, baina badira zenbait gai jartzaile beraien bek txikia behar dutenak. Abai? Ba, nik Eibarko gai jartzaile hau umil-umil ikusi nuen, bere saltxan eta arreta berezirik deitu gabe. Horrela, umil-umil. Honen bestez! 2015eko maiatzaren 15aren honetan! Plazatik gaztetxera sariketan! Eibarko gaztetxean! Txapeldun! Bertxolari bikote onena! Eli eta Jau! Batzuei gehiei gustatzen zaie mikroa, eta beste batzuei gutxiegi. Altxa, Maili eta Maia. Ai, Marta, Mikel eta Maia. Barka, barka, egun egun da. Maili eta Mikel. Zue biok esperimentu sozial bat egin duzue. Zu, egon. Liatzen egin egon. Oilarra kantu hon hasi da. Esnatzeko ordua da, ia. Ez, lasai. Elgoibarren kantuan ari dira. Ta egoera aldatua da, hau ez da izan zoria. Aitortu behar dut, bertsoak asko gustatzen zaizkidala, baina bertsolaria baino gauza estatikoagorik ez dagoela. Baina ze esaten ari zara? Nik asteburu honetan Plazatik gaztetxerako bertsolariekin dantza pausu pila bat ikasi ditut. Paisera? Josoko olatuek, horrela. Gerria ere mugitzen dute. Eta goizeko lauretan diskoteke ora ere iristen dira batzuk. Paisera! Bai, bai, bai. Kusi, kusi. Hirugarren postuan... Under my umbrella, ela, ela, i, i, i. Under my umbrella, ela, ela, i, i. Nahi bat bat erpia, hartu bat erpia. Bigarren postu honetan. Gema. Maider Lasneta saioa
datoz buruz buru. Eibarrek Nafarroan itxura hartu du. Naiz gu menderatzea dauka. Eta lehenengo postuan, inoizko desmelenerik handiena. Honek erakusten du, euskaldunok, que llevamo al diablo en la cadera. Filosofia duketanik, betidanik, ikasi nahi nuen kajera, elgatek inte alegera, papatean, hauek ez daututa, kantatu, dantzatu, bertxotan egin, tala ere publikoak txalorik ez badu jotzen. Jo, zuk. Ez da, Maia? Egingo dugu, itxorra gaitalea, egingo dugu. Danok zurekin! Ego! Kristof kanikazaina! Ego! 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 Aurreko saioan zehatz mehat azaldu genizuen, nork irabazi zuen, zema puntu lortu zituzten, nor sailkatu zen, eta oraingoan ere, berdina egingo dugu. Ez dizuegu ezer kontatuko. Bakarrik, urrengo saioa antzuolan izango dela ostiral honetan, eta gehiago jakin nahi duena, ba, sardadeiatopatu.info eta irakur dezala bertako kronika. Plazatik Gaztetxeran, ez dagoenez, ez irabazlerik, ez galtzailerik, guztiak sentitu ziren txapeldun aste honetan, eta ikusi zeinen gustora geratu ziren. Lasai badakit hola, itxusi nagoela, baina sentitu nahi nu txapeldun ginen.